Eskerrik asko Eskerrik asko etortzeagatik. niri. Eskerrik asko Juliari. Julia. Niretzat ohore handia da, aspaldidanik ezagutzen dut bere lana, eta ohore handia da bera izatea, eta sorte handia dugu, berak bere lana hitz egiteko aukera izateaz. Julia egile errusiarra da, eta argazki liburuarekin euskarriarekin lan egiten du, modu artesanalean. Hemen gero ikus ditzakegu bere liburuak. Ia bere liburu guztiak, ez daude guztiak, baten bat falta da, baina ikusi ahal izango dugu amaieran. Eta Julia lan eraskotako lan egin du, beti osagai berezi bat izan du, literatura izan du oinarri edo fondo historiko bat, beti berak fikzioa eta historia lan egiten du, erreala dena eta asmatutakoa, eta fondo historikoa erabiltzen du, baina berak hobeto kontatuko digu dena. Eta aurrera, Julia, nahi duzunean, eskerrik asko denoi etortzeagatik. Badakit orain jendea sartzen ari dela, eta korrika atera behar izan duzuela tailer batetik, eta eskerrak eman nahi dizkiot Luisari, Noski, eta David Jimenezi, berak eman du tailerra, eta aldatu behar izan du pixka bat guztia, eskerrek asko denoi, eskertzen dizuegu, badakit gauza batzuk, bueno, liberan gertatzen direla. Eta Julia, eskerrek asko, aurrera. Kaixo, egunon. Eskerrak denoi etortzeagatik, pozik nago hemen zuek ikusteaz. Eta gustatuko litzaidake eskerrak ematea Gabrielari, Izaskuni eta museoko talde guztiari gonbidatu nauzuelako film honetara, San Telmo museora. Eta oso garrantzitsua da niretzat hemen egotea. Eta orain hasiko naiz errusieraz hitz egiten, errusieraz hitz egingo du, nire ingelesa ez delako perfektua eta bakarrik hitz batzu dakizkit espainieraz, baina beste hizkuntza bat hitz egingo dut eta interpretazioarekin lagunduko didate. Hasiko naiz berriro ere nire izenarekin. Julia Borisova izena dut, argazkilaria naiz, eta nik liburuak sortzen ditut. Kontatuko dizuet nire proiektuei buruz, nire lanari buruz, inspiratu egiten hauena eta proiektuak sortzera eramaten hauena. Eta transmitituko dizkizuet nire liburuen sekretuak eta nire lanaren sekretua. Hasiko naiz datu bat emanez nire biografiari buruz, Tallinen jaio nintzen, baina nire bizitzaren parte gehiena San Petersburgon bizi izan naiz, Errusian. Diseinatzaile grafiko gisa lan egin nuen eta argazkilaritza adikzio bat zen niretzat. Konturatu nintzenean denbora asko pasatzen nuen argazkilaritzarekin, ikastea joan nintzen akademiara eta parte hartu nuen proiektu dokumentaletan. Baina azkar konturatu nintzen genero hori txikia zela niretzat eta ahalegin guztiak egiten ari nintzela nire mugak zabaltzeko. Eta geroago institutuan ikastaroan argazkilaritza hartu nuen ikasketa gisa eta kontzeptualagoa bihurtu nintzen. Ikasi nuen argazkilaritzaren medioak praktikan jartzen eta nire baita ere nire diseinatzaile grafikoen propietateak erabilita. Hemen ikusi duzue nire lanen azalak hemen irudi honetan. 13 liburu dira guztira eta azken liburua joan den urtean argiteratu zuen argiteratzaile frantses batek, Pierre Besardek. Orain aurkeztuko dizkizuen nire proiektuetako batzuk ez guztiak. Nire aurkezpena bitartean behar bada galderak izango dituzue, eta galderak baldin badituzue, ba animatzen zaituzet galderak egitera aurkezpen osoan zehar. Nahi duzuen momentuan nire lehen obra urrutiko ertza kostaldea du izena. Eta lan honetan iraganaren eta orainaren historia nola zeharkatzen diren aztertzen dut. 20. hamarkada
Urtegi handi bat eraiki zuten Bolga ibaiarekin eta eraiki zuten zentral elektrohidrolikoen sare bat eta ertzetako zati handi bat urez gainezkatu zen. Hiru hiri, 800 herri, 100 eliza eta hilerri urpean gelditu ziren. Eta 5 monasterio suntzitu zituzten. Eta biztanle batzuek utzi zituzten bere etxeak, baina beste batzuk gelditu egin ziren eta erabaki zuten bertan hiltzea. Ez dakit zen puntutaraino den egia, baina historia honek inpresio handia eragin zidan. Hau da, zer egin ezaken, nola hitz egin ezaken existitzen ez den zerbait eta buruz. Nola erabili irudiak denboraren igaroa erakusteko. Lehen ni joan nintzen lehen aldia, 2009 izan zen, eta argazki hori arkitu nuen. Hor, pantailan ikusten duzuen argazkia, hemen ikusten da argazki bat, non agertzen da bakarrik elizaren zati bat. 70ko hamarkadan oraindik ere ikusitekeen, baina gaur egun ibaiko korrontek erabat txikitu egin dute eliza. Gaur egun bakarrik kanpandorre hau gorde da. Eta hoietara txalupan iritsi daiteke. Hiria ere urez gainezkatu zen, eta zati handi bat urpean dago. Maila jesten danean, ikusten da jendea bizi zen etxen oinarriak. Ageri dira. Ezagutzen dituen pertsonei argazkiak atera nizkien eta beren bizitzei galdetu nien. Eta esan zidaten beren ekimenez joan egiten direla lurraldeetatik ez dutelako aukerarik bizitzeko. Alde egiteko aukerautenak hiri handiagoetara joaten dira han ikastera eta lan egitera. Inguruko paisaiaren argazkiak atera nituen eta etengabe pentsatu nuen leku hauetan etzela ezer aldatu 20-30 urteetan. Beti sentitzen nintzen iraganera joan izan banitz bezala. Nire liburuan gainera erabili nituen zuzenean loturarik ez duten argazkiak han gertatu ziren gertakariekin. Behar nuen nire adierazpen artistikoa azpimarratzeko eta baita ere denboraren austura edo ustsunea azpimarratzeko. Eta nire liburuaren bidez esan nahi nuena izan zen pertsona hoien eta leku hoien atzean badaragoela historia bat betiko desagertu daitekena. Nire lehenengo lanetik hasita beti garrantzia eman diot materialari, liburuaren materialari. Nik nahi dut pertsonak azalaren azpian dagoen historioa ukitzea, sentitzea, ukitzen duen lehen momentutik. Ukimenari buruz pentsatu nuenean, konturatu nintzen, ez nuela azal gogorrekoa egin nahi liburu hau. Beraz, bloke nagusiari kartoizko azalak erantzun nizkion eta goma batzuekin, goma elastiko batzuekin lotzen da. Hau da, nire Aitonamonen dokumentuak bi azaletan gordetzen zen moduan. Horri aldetarako erabili nuen paper matea engarratza, hau da pintoreak erabiltzen dutenaren antzekoa. Paper honek tinta xurgatzen du imprimitzen denean eta irudiak ematen dute akuarelazkoak direla. Papera zakarrantzekoa da. Liburu honek horri asko ditu eta egin nuen ibai bat gogorak hartzeko moduan 100 ale argiteratu nituen nire kontura. Liburu honek parte hartu zuen fotolibro, Kaseleko fotolibro, fotoargazkiko merkatuan Kaselen, eta hautatu egin zuten. Gero beste liburu batzu hartu eta mundu osoan parte hartu nuen hainbat erakusketetan. Liburua leku askotan egon da eta liburu honi esker jente asko ezagutu ahal izan dut. Liburuaren ale bakoitzean postal bat jarri nuen proiektu honen irudiekin eta eskatzen nuen pertsona bakoitzari idazteko kritikatxo bat eta bihartzeko korreo postaz. Eta mezuak arkitzen dituen baita ere nire postan. Eta horrela jakiten nuen nun bokatzen zuen liburuak, ikusten nuenean zigilua nondik zetorren.
beti gustatu izan zain nire lanari buruzko iritzia jasotzean. Nik uste dut ikuslekiko harremana oso garrantzitsua dela edozen proiektutan. Nire gustatuko litzaidake beste edizio bat egitea liburu honetan, eta gustatuko litzaidake gutun hauek ere agertzean. Nire lanean jorratzen ditudan gai nagusiak denboraren eta memoriaren inguruko gaiak dira. Nire hurrengo lanean ertzera, iesa, joan den mendeko hogeiko hamarkadetara itzuli nintzen, urriko irautza Errusia gertatu zen garaia. Errusiako emigrazioaren lehen olatuan herrialdea utzi zuten pertsonei eskaini nahi nien nire lana. Eta argazkin bildu egin dut garaio horretakoak, baina enekien nola erabili. Eta konturatu nintzen, argazki zarrak berez etzirela nahikoa adierazpen artistiko oso bat sortzeko. Eta orduan okurritu zitzaidan, argazki zarrak kombinatzea elementu naturalekin, lore petaloekin, baina ez lore petaloekin eta ez landare idorrekin. Eta hau da, desagertzeko lehenengo momentua harrapatu alizateko, eta beraz denboraren iragankortasuna azpimarratzeko. Kolatx hauek sortuz, gure memoria nola funtzionatzen duen pentsatu nuen. Iraganeko zerbait gogoratuz, ezin dugu gertaren argazkia guztiz berraiki. Eta galdutako xehetasunak berri batzuen ordezkatzen ditugun bakoitzean, batzuetan errealitatea apaindu egiten dugu. Nik ere gauza bera egiten nuen. Erantzi egiten dituen lore petaloak eta zentzu berriak bilatzen dituen horrela. Batzuetan aurpegiak estaltzen nituen pertsonen aurpegiak erabat. Enekien ezer pertsona hauei buruz, haiengan pentsatzen nuen, baina enituen ezagutzen. Eta nolabait esateko ezagutzen ez dudan pertsonen berri ematea da. Nik irudi hauei bigarren irudi bat, bigarren bizitza bat eman nahi nien. Gero, aurkitu nuen eguneroko anonimo bat, 1917-koa. Egunerokoa txikia zen eta zurezko estalki bat zuen hegazki baten argazkerekin. Eta gero konturatu nintzen, pertsona batzuk oharrak utzi zituztela bertan. Hau da, testu erromantikoak ziren gehien bat, eta nik uste dut mundu guztia zela konturatzen, ze gertatzen zen, ze egitate larri gertatzen ziren gana joietan. Hau da, pertsona hauek guztiak ies egin zutenean, pentsatuko zuten, laizte bukatuko zela irautza, bueltatu egingo zirela bere etxetara eta bizitzak aurrera egingo zutela. Ez ziren konturatzen bere herriaren eta behien artean sortu zen haustura. Hau da, bloke separatu baten antzera egin nuen, oso estalki diskretua jarri nion izenik gabe, ze pertsona ezagunen argazkiak ezagutzean eta eguneroko anonimo bat erabiltzen nuen nire giletza adierazi nahi oso ozen. Nik nahi nuen liburua eguneroko bat izatea, ematea aurkitu egin nuela iraganean eta lore petaloak zituena, hau da gertakari baten erakusgarri gisa. Bumagu для книги я выбрала такую шелковистую, очень гладкую на ощупь. Aukeratu nuen paper zuri bat tintagabe oso zetazkoa bezala, loreak alik eta argien ikusteko eta loreak ganbilak iruditzeko etzanak bezala. Papera esnetsuagoa zer eta zakar, pixkat zakarra ukimenerako, pertsona hauek gure gara irakarri nahi nituen. Та часть книги, в которой напечатан дневник, она состоит из бумаги другого свойства. Это бумага молочно-белого цвета, слегка шершавая. Esnetsua da papera eta pertsona sentitu zezaken transizioa liburuaren parte batetik berera, beren behatzekin. Eta liburu baten partea itzulita dago inglesera. Liburua enprimitu zen 100 aletan eta edizio berezi baterako estalki berezi bat egin nuen, 25 alekoa, eta
estalki berezi bat egin zuen nire senarrarekin, eta aipamena egiten dio zurezko, arketu nuen egunerokoaren zurezko estalkiari. Ez nuen hegazkia marraztu, baizik eta prototipo bat egin nuen ermitaxen arkitu nuena, hau da, joan den mendeko altzari inkrustatuen antzera egin nuen, eta hor sartu nituen Florentziako mosaiko bat imitatzen zituen irudiak, eta kasu bakoitzeko hegaztiak bat besteren gandik desberdinak dira. Nik nahi nuen harri bitxien gordailu kutxa bat izatea. Liburu hau aurkeztu zen San Petersburgoko erakusketa batean, eta baita ere jaso zuen lehen saria Frantzian ikusestuneko arten erakusketan. Diapositiba honetan ikusten da Brownian movimentoaren esperientziak Moskuko Lumieren anaien zentrua, argazkilaritzako zentruako egindako erakusketa duela bi urte, 2017an banakako erakusketa bat izan nuen Katerinburgoko erabaki nuen argazkiak erakutsiko zirela kamara oso txiki bateko, eta oso artxibo pribatu bat egiten dio referentzia etxeko albumeko argazkien tamainakoa. Hau da, etxe bat izateko beharra eta etxera itzultzeko beharra, hori da nik askotan pentsatzen dudan zerbait nire lanean. Nire proiektuetako batean dom izena duena errusieraz etxea esan nahi du, eta dokumentu objektu eredu gisa ezin da itzuli, hau da abreviatura laburdura bat da azken batean, eta aztertu egiten dut etxearen kontzeptua. Lehenik eta behin maketa batzuk egin nituen, apartamentu etxe maketa bat egin nuen kanpoan erabiltzeko. Adibide gisa erabili nuen bi etxe bizitza kolektibo mota. Rusian Khrushchevka dute izena, Khrushchevken garaikoak. Etxe hauek era masiboan eraisten ari dira, eta erago asko kertekatzen dituzte, batxikiak direlako eta oso antiestetikoak direlako. Baina gerrandoko garaian etxe hauek, etxe bizitza urritasuna konpondu zuten, eta apartamentua bananduak eman zizkieten pertsona askori. Beraz, horregatik erabaki nuen izango zirela nire hurrengo proiektuaren heroiak. Ze atera nituen bere testu inguru ohikotik eta jarri nituen paisaian. Nik nahi nuen ilusio bat sortu, kolaj bat eginez, egiazko bizitza eta irudimenezkoa nahastuz. Maketa bihurtzen da egiazko etxe bat. Eta argazki nahikoak egin dituenean, nik atalas, irudimenen atalasa gainditu nahi nituen, eta oroimenaren barruan sartu nahi nuen, barrualdeak ere eraikin nituen iraganeko xetasun batzuk erabiliz. Nik nahi nuen espazio utzen sentipen bat sortu, hau da, bertan bera utzitakoak non jendea jadanik ez da bizi, baina beren oroimenak irauten duen. Nire helburua etzen irudi realista bat sortzea. Nik nahi nuen sortu edo pentsatzea, nik nahi nuen denborari buruz interpretazio bat eskaini. Beraz, ordun bultzada sortzaile bat izan nuen, bizitza eman nion nire etxeko maketei, eta landareak landatu nituen. Landareak zementu irudimenezkoan sustraitzen ziren, eta nik haien azkundea hartzen nuen kamararekin, pentsatuz nola etxearen dugun harremanarekin aldatu egiten den denboraren arabera, eta ea etxearen kontzeptua beti bizigarenaren mende dagoen. Galdera hori egin nion inguruko jendeari ikusteko zentzen beren erantzuna, eta audio artxi bat egi bat erabili nuen, eta gero erakusketetan erabili nuen. Lehen aldiz proiektu hau erakutsi nuen instalazio moduan, eta entzungailuetan entzuten ziren pertsonen ahotsak etxeari buruzko kontzeptu hitz egiten zutenak. Gero, banakako erakusketa bat egin nuen San Petersburgon, non erakutsi egin zuen proiektu honen zati guztia. Eta instalazio bat egin nuen etxeekin, landareekin, eta
gero erakusketan entzuten ziren pertsonen ahotsak, gero beren sentimentuei buruz hitz egiten zutenak, gero ere etorkizuneko prototipo bat erakutsi nuen eta haren ondoan jarri nuen kuaderno bat bisitariei eskatuz idazteko beren pentsamenduak eta etxe bati buruz. Zer da etxe bat? Nik nahi nuen pertsonek idazteari etxeari buruz. Zer sentitzen zuten etxe bati buruz? Ez zitezen bakarrik ikusleak izan, baizik eta parte hartzezaten. Ohar hauek eskaneatu nituen, ingelesera itzuli nituen, eta beste liburuxka batean argitaratu nituen, eta oraindik ere jar daitezke sarrera berriak. Gustatuko litzaiteke proiektu honekin aurrera egitea denboran zehar. Gero liburuan egindako lana etzen erresa izan, nire lana zen soluzio bat aurkitzea, hainbat ikuspegi desberdin nahazteko, eta beti estalki beranen azpian. Azkenean okortu zitzaidan diseinu bat kombinatu alizateko proiektuaren parte guztiak. Jadanik etzen liburu bat zentzu tradizionalean, baizik eta liburu objektu bat zen instalazio edo mini ereskusketa pertsonal bat. Beraz, estalkia filmatu nuen etxe eredua bihurtzeko. Horriak pasatzerakoan ikusten dira horrek egarriak daudela eta lehendabizi begiratu diteke etxea kanpotik. Ate irudiminezko ateak eta gero ateak ireki eta sar zaitezke barrualdea ikus daiteke eta jendea ezagutu eta etxeari buruz ze pentsatzen duten jakin. Gero asmatu nuen ez forma ez estandar bat, inprimatzaileek ez zuten enkuadernazioa egin nahi izan, esan ez zailtasun teknikoak zeudela. Beraz edizio osoa ehun ale inprimatu nituen eta nik neuk egin nituen eta nik ere elkartu edo josi nituen. Ehun ale eginak daude nire eskuekin. Liburuak parte eraman nuen hainbat erakustalditara eta hoietarako bakoitzerako erakusteko modu berri bat aurkitu nuen. Gonbidatu ninduten erakusketa batera, lotzen izan zen Poloniako Liburu Museoa, argazkiz jaialdi batean. Hor liburuak aurkeztu ziren eta horri esker ikusleek aktiboki ekarrera egiteko aukera izan zuten liburuekin. Iaz, House Dom liburua Kassel Fotobook jaialdian zerrenda sartu zen eta Europa osoko erakusketetan parte hartu zuen. Madrilera iritsi zen, baina ikusteko aukera ez baduzue, kopia batzuk ekarri dizkizuet zuei erakusteko eta ikusi ahal izateko hitzaldiaren ondoren. Eta inspirazioak edo nondik iristen zait, batzuetan iraganeko kontakizunak izaten dira. Dimitri izeneko proiektuan 16. mendeko gaiak lantzen ditut. Nire proiektuan lanean ari nintzela, Bolga ibaiaren ertzeko hiria bisitatu nuen, gizon bat eskuan labana zuela agertzen zen eta armarriaren ezkutuan ere ikusi nuen irudi hau. Harritu ninduen eta jakin nuen Iban Ikaragarriaren semea zela Dimitri hiri honetan hiltzena egoera misteriotsuetan. Hiriaren ikurra da. Bere hilketaren historia bihurtu zen mito batean. Gaira itzuli nintzen beranduago eta nire ikerketa egin nuen. Eta jakin nuen hainbat bertsio zeudela hilketa honen inguruan. Batzuek uste dute Dimitri printzia hil egin zutela arrazoi politikak direla zirela medio tronuaren borrokan. Beste teoria batek esaten du istripu bat izan zela. Dimitrik epilepsia sufritzen zuela eta behar bada bere buruari min egin zion laban bat lepoan sartuz. Hirugarren iritzia da printzia atzerrian eraman zutela eta erreskatu zutela eta bere ordez beste ume bat hiltzutela. Bertsio horri esker beste erreketunuko beste pretendiente batzuk agertu ziren Dimitri faltsu gisa.
Niri esate baterako kezkatzen dinduen galdera honek. Nola bihurtzen da Iran hain iraganeko urruneko istorio bat gure adimenean? Gure nola sortzen da buruan hain urruneko iraganako uridea? Irudia. Nire lana detektibo historio edo fikzio bihurtziteke. Hau da, Iban ikaragarriaren azken oinordekotzaren eriotzak ezin egon handia eta jakingo seak arri zuen Errusian. Uglitz iria lurra eraitsi arte errezuten eta, hau da, Errusiarentzat tragedia handia izan zena gertatu zena. Eta aur honek, Dimitri honek, 8 urte besterik ez zituen. Ez zuen ez bizitzeko astirik izan. Eta beraz, bere irudia, ba, etengabe, absente zegoen proiektuan. Beraz, erabaki nuen bere irudia ordeztea beste gauza batengatik. Hau da, erdi aroko freskoak erabili nituen horretarako. Erabili nituen hainbat irudi eta kombinatu nituen bizitza errealeko hainbat pieza. Hau da, errealitatearen parte direnak batzuetan ematen du erdi aroko urtea hoiek nire ondoan daudela eta transmititu nahi nuen nola iraganak eragina duela eguneroko bizitzan. Nire argazkiak erabili nituen, oso paisaiak normalak erabiliz, Errusiako edozen probintzietako irudiak izan zitezken. Irudiak ebakin nituen zati txikitan, gero saiatu nintzen pieza desberdinen irudia jasotzen eta azpimarratu nahi izan nituen imperfekzioak eta xehetasunen bile bitartez kontatu nahi izan nuen ezinezkoa dela bizi ez den denbora kontatzea eta baita ere ezinezkoa dela imaginatzea iragana eta liburua enprimatu nuen inprentan eta gero egin nuen zauri antzeko bat eta irudikatzen zuena. Hau da, kolore zuri eta gorriak erabili nituen batez ere eta zauriaren irudia ere egin nuen. Hemen kolaxeak ikusten ditugu ohiko irudiekin. Eta nire argazkietako bat ateratzen da irudi lauetatik kanpo. Hau da, erakusketaren batean, Dimitrinen proiektua liburu pilo baterantzera erakusten nuen, ikuslearen gainean erortzako zorien. Instalazionek simbolizatzen du zenbat interpretazio eta mito eragin dituen historionek denboraren poderioz. Liburu honek izena du Demetriusen bila. Eta aurten, sentitu egin nuen beharra jarraipen matemateko proiektu honi. Eta erakutsi nahi nuen Errusiako errealitatearen estratifikazioa non fabula alegoriko bat lor daiteken edo mamuen historia eta hori azpimarratzeko plastiko gardena erabili nuen banakako horrietarako eta erantzi egin nuen polaroid kamerarekin ateratako irudiekin batera. Hau da, liburu hau egin nuen instalazio txiki bat balitz bezala. Eta kombinatu egin diteke modu desberdinean irekitzen duzu bakoitzean. Lan hau pentsa genezake nire ikerketaren urte askoko ondorioa dela. Hemen txetu zuen eta ikus dezakezuen nahi izan ez gero. Nire praktika sortzailean irudiak ez ezik postalak eta gutunak eta argazkiak zarrak biltzea ere gustatzen zait. Horre guztiak nire irudimena pizten du eta inspirazio iturri bihur daitezke. Behin, merkadiloan nengoela arkitu nituen prentsa ebakin zarrak, dantzarien irudiak, eta libreto bat ere baita, emakume baten biografia iraultzan aurretik jaio zena. Eta antzerki institutuan graduatu zena, eta antzerki antzezle dramatiko izan zena. Bigarren mundu gerrak bere biografia sortzailea utzi zuen. Eta nik antzezle honi beste aukera bat eman nahi nion estenatokira ateratzeko, eta nire liburua egin nuen estelazio txiki bat balea.
balitz bezala. Ematen du maiko antzerki badela eta belusezko terziopelazko maia baten gainean dago eta gogora ekartzen ditu belusezko teloiak. Liburuaren zati bat eginda dago zuri beltzeko argazki sortuta dago eta zatikatutako irudiekin horriak ere egin ditut eta ametsak eta oroitzapenak erakutsi nahi izan ditut. Beste alde batetik irudia kolorezkoak dira. Margo akrilikoekin margotu nituen, garai hartako antzokiko kartelekin antzekotasuna eman nahian. Eta liburu txiki xamarra da, eta instalazio bat bihurtzen da oso modu errazean. Gainera horriak antolatu daitezke ikusleak nahi duen modura eta ateratzen dira irudi desberdinak. Horrela, liburuak badu bere bizia, bere bizitza propioa eta bere forma aldatu egiten du. Proiektu honetarako hartu nituen ere instalazio bat egin nuen plater hautsiekin eta gero dantzariak gainetikan itsatsi nituen eta gero zati honetan hau erakusketa baten parte izan zen. Hau da, antolatzaileek egin zituzten argazkiak, argazkia handiak egin zituzten eta mai gainetan jarri zituzten. Ematen zuen antzoki irudimenezko antzoki bat zela ematen zuen. Batzuetan hasiera bertatik liburua sortzen dut erakusketa liburu bat balitz bezala. Urrengo lanak honi buruz hitz egin nahi dizuet airean flotatzen ari diren gizonei buruz du izena. 2016an egin nuen Vilniusenko hirian Lituania. Eta Art Moskou argitaletxeak antolatu zuen eta Josef Brodskiren lana eskaini zuen. Artelan bat sortzeko euskera eskaini zinaten bere lanteko bat ardatz hartuta. Eta bere obraren lerro batzuk aukeratu nituen, hemen ikusten dituzuen hoiek eta inspiratu egin ninduten nire lana egiteko. Zatitxo honetan esaten da, hitz egiten da bi pilotu lituan herri buruz, itsasoa zerkatu zutenak New Yorketik Kaunaseraino, Lituaniako hiri bateraino. Eta hegazkin txikia kargaz zamatuta zegoen eta hegazkina erori egin zen oso hurbil zeudenean Kaunasetik hiri horretatik. Bi pilotuak hil egin ziren eta horrek inpresio handia eragin zidan. Eta horregatik erabiki nuen literatur lana ez irudikatzea baizik eta nire mundu paraleloa sortzea txuri beltzezko irudiekin. Eta hola zeharga batean lotu egiten dira egiazko gertakariekin eta Josef Brodskiren obra poetikoarekin. Lehen da bizi argazki batzuk hartu nituen, sasi dokumentalezko irudi batzuk hartu nituen. Eskerrak eman barrizkio nire senarrari, eskerrak eman barrizkio beti asko lagundu didalako. Beha da beti nire lehen kritikaria eta ikuslea. Eta lan honetan paper guztiak inpertetatu zituzten. Gero erantzi nituen kolaxeak eta marrazkiak nire argazki sailei. Eta horrela azpimarratu nahi nuen egiazko munduaren eta irudimenezko munduaren arteko haustura hori. Historio honetan agertzen dira pertsonen historiak, hau da. Murrizketen eta konbentzioen zirkuloa nola hausten den, nola urratzen den urra, eta nola ies egin daiteken leku urrunetara askatasuna aurkitzeko eta etxe bat aurkitzeko. Gero, seri hau Art aldizkariaren ale berezi baten argitaratu zen eta Josef Brodskiri eskainita eta liburu bat egin zen erakusketarako. Leporelo edo akordeoi euskarria da eta usten dugu irudiak ikusten non nahi dugu norabidean eta ikusle bakoitzak bere hasiera eta bere bukaera aukeratu dezake.
eta bi piloto hauen historia gogora ekarri zidan Ikaroren antzinako mito grekoa. Beti liluratu nau jendeak bere ametsak gauzatzen saiatzen direnean, naiz eta jakin porrotara zuzenduta dagoela. Eta nire urrengo liburuak ere nire urrengo liburuan inspiratu egin naiz Amerikar aeronauta baten historioan. Eta liburuak du utzi dezu berriro erortzen. Pertsona baten historia kontatzen dut, pseudonimo baten azpian jokatu zuen, Charles Legault, eta berak frogatu egin zituen paratxuten lehen saltuak globotik. Lehendabizi Amerikan, gero Europan eta gero Rusian. Eta bere norakoa zentratu nintzen, Tallinen, han hiltzen bera Finlandiako kolkoko uretan. Bere azken jauzi egiten ari zela paratxutean. 239 jauzi egin zituen. Eta izenik ez zuen pertsona baten bezala elurperatu zuten. Neri interesatzen zait akats eta porrotaren gaiari buruz gogoeta egitea. Eta beti ere arte ikuspegi batetik. Liburuaren azalak imitatu egiten ditu Japoniako kuadernatzeak. Hau da, nolabait globoaren ariak agertzen dira. Enekien asko zegertatu zitzaion Charles Legault, eta enekien benetan informazioa egiazko zenik, interneten aurkitu nuena, bere biografia osatu nuen fikziozko gertakariekin, nik asmatu nituenak biziagoa zegoela erakusteko. Testu honetan, lerro batzuk zirriborratu egin nituen gorriz ikuslari erakusteko ez dindela dena sinetxe inmundu enten, fikzio asko dagoela ere lanean. Gero ere, horriak tolestu egin nituen ikusleak aukeratzeko ea testua irakurri nahi zuen edo ez. Edo, bakoitzak aurki zezan liburua ikusteko bere modua. Horretarako gero gaina erabiltzen dut Japoniako origami teknika. Hau da, parasuta baten irudiak aipatzeko. Origamiaren artean, paperaren tolestula okerrak ez dio objektuaren nahi duzun forma lortzen uste. Gauza berak gertatzen da parasuta tolestean. Edo zeinak atxak ondorio konponentzinak ekar ditzake. Eta, ikusle bakoitzari interakzio aktiboa eskaintzen diot liburu honen xehetasunekin. Elementu bakoitza bere erara agerian eta berriz muntatu daiteke. Liburuak arreta jartzen du ikusmenaz gain ukimenean ere bai. Eta beraz ukimena garrantzia du. Estalkietik abiatuta ikusten dugu azalean bi Samuel Becketen bi itzidatzia, okerrago bat bilerarako. Berak esaten du, saiatu nintzen, ezin izan nuen, utxe egin nuen, saiatu naiz berriro, ez berriro egin dezaket, utxe egin du berriro egin nuen dut hobeto. Testu hau aukeratu nuen, zertista bakoitzaren zat, proiektu bakoitza ez ezagunaren jauzia delako. Eta ez badugu utxe egiteanen beldur, gure gaitasunak hobetu egingo ditugu. Eta horrela aurkituko dugu gure idazkera propioa eta gure bidea artean. Eta horrela eroriko gara eta egoko gara. Nire hurrengo proiektuan ere erabaki nuen ausartzera eta konfort gunetik atera nintzen, zerbait berria probatu nuen. Joan nintzen hilabete batean arte egonaldi bat egitea Kronstadt arte egoitza batera. Hau da, han erabaki nuen ura lantzea. Uarte bat da azken batean. Gerra ontzien gune izan zen garai batean. Gaur Kronstadteko alderdi historikoa egoera txarrean dago. Eta Atlantis baten antza du. Itxasoak xurgatu zuen iria. Arkitektura honek hiri honetako hormetan kolatxeak sortzera bultzatu ninduen. Hiri hau alik eta gehien gertuen ezagutu nahi nuen, arresi horiek hitzaren zentzu literalean. Eta beraz, okurtu zitzaidan irudiak pareten gainean egitea. Lehendabizi, joan nintzen, liburutegira,
Eta horrela irudiak atera nituen itxas landaretako maskorretatik eta moluskuetatik. Eta baita ere hiriko Museo Historikoko Artxiboko argazkiak ere hartu nituen. Gero eskaneatutako irudiak inprimitu eta etorkizuna kolaxak egiteko utxunak egin nituen. Eta ordu ondoren hiriko kaletan esku hartu nuen, bertan kolaxak aurrez aukeratutako tokietan jarri nituen. Eta hirien jarri bain nituen, hau da, museoko hormetatik eraman nituen hiriko hormetara. Beraz aukeratu nuen, ze hormetan eraman gonituen, hau da, itxasondoko irudien antzazuten hormak aukeratu nituen. Gero nahi nuen irudiak ondoratzea aieta. Eta kolaxak berriro egin nituen, eta gero argazkiak formatu handian imprimitu nituen. Nire asmoa zen liburua desmontatzeko moduan egitea. Eta horrela horri individualak erabilzitezken labirintuak eraikitzeko. Hau da, nire ustez ikusle entzule bakoitzak bere diskreziora bildu dezaken liburu eraldatzailea da. Liburuak ez duen kuadernaziorik eta horregatik kutxa baten barruan gordetzen da. Azalean idatzi nuen Nautilus da hitza. Eta erabili nuen tinta texturizatuarekin. Nik nahi nuen letren zakartasunak transmititzea horma hoien ukimena. Eta liburuaren titulua Jules Verneren Nemo kapitainak iradoki zidan. Eta urpeko edertasuna erakutsi nahi nuen. Nautiluseneko eskotiletatik ikusten den bezala. Gero, idi begiak ere egin nituen liburuaren barruan. Eta marko gisa balio dute eta ikuslearen begirada kolax bat duten zatiak bideratzea albidetzen du. Eta hemen, gainera idatzita dago Nautilus, ere bai? Proiektu honek orain liburu baten moduan jarraitzen du. Urrengo lanean museoaren kontzeptua aztertzen dut. Nik hiriaren hormak antolatu nahi nituen museo balitz bezala. Urrengo lanak nomada du izena. Gonbidatu egin ninduten Regan lan egitea, aurtengo maiatzean. Eta erabaki nuen museoak esploratzea. André Malraux-ren Le Musée Imaginaire inspiratutako artistaren liburua sortzea erabaki nuen. Malraux ez dago kontzientzian existitzen da, eta ez ditu artelana gordetzen, haien memoriak baizik. Irudiak prozesatutako eta pentsatutako irudiak dira. Nik nahi nuen irudi kolektibo bat sortu Letoniaren inguruan tokiko museoak baliatuz. Bisitatu nituen museo guztiak Letonia eta Rigako Letonia museoak eta aurkitu nahi nuen sakonean zerbait zegoen. Hau da, nire memorian objektu individualak erantzi nahi nituen eta distantzia bat sortu haiekin ere bai. Eta Rigara joan aurretik jakin nuen Bi Selmins artista fotorrealistaren berri izan nuen. Rigan jaio zen, baina Bigarren Mundu Gerraren ondorioz Letoniatik Estatu Batuetara emigratu zuen. Bi Selmins artista fotorrealista. Eta espazia bere egiten zuen eta mundu osoan barrena ibili zen bere lanarekin. Eta bere irudita mantendu zuen egin zuen lan hori guztia. Eta nik liburuari noma dizena jarri nion. Hau da, argazkilari hori nahi izan nuen bere herrira eraman atzera. Eta bera berria galdu duen jendeari eskaini nion lan hau. Eta artistaren xedeaz pentsatzen balin badugu prozesu amaigabet gisa autoezagutza eta esentimenduak landu nahi horretan, orduan bideiatu dezakegu gure norabideen arabera, ez bakarrik zentzu fisikoan, baizik eta baita ere psikologikoan. Orain Espainia nagoela
esperientzia berriak bizitzen ari naiz, eta ziur naiz denbora gutxi barru obra berriren bat egingo dudala, eta horri esker laister zuek guztiekin partekatu ahal izango dut nire lan berria. Orain gustatuko litzaidake zuek nire liburuak ikustea, ezagutu ditzazuen nire liburuak zuzenean, eta galderaren bat baldin baduzue, ba gustatuko litzaidake galderak egitea mikrofonoarekin beti mesedez, eta nik erantzungo dizuen nahi baldin baduzue. Ez baduzue galderarik orain, ba nahi baldin baduzue nahi duzuenean idatzi nire helbidera eta galdetu nahi duzuen guztia. Hau da nire helbidea. Eskerrik asko.